Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorriak martxoaren 26ko saio honetara. Astelena da eta horrek esan nahi du gaur merkatu txikian lan eskaintza berriak izango ditugula. Gero ikusiko ditugu. Gaur ere elkarrizketa bat izango dugu, Asier Calderón etorriko da, LAB sindikatukoa da, baina baita ekonomia auzoko partaidea alternatiben herrian deituriko ekainean ospatuko den ekitaldian. Zer den jakin nahi baldin baduzue, ez galdu geroko elkarrizketa. Horren aurretik betiko edukiak izango ditugu eta hoien artean Izaskun Artigasen erreportaia. Ingurumen Hezkuntzako museoan egon zen, eskola baratza ekologikoaren programaren inguruan aritu zen beraiekin eta baita Aste Santuan umeentzako egongo diren jardueren inguruan. Gero ikusiko dugu ere eta gero amaieran kiriketan Euskaraldia proiektuaren hitzaldia eman zen edo aurkezpena egin zen orain dela 2 aste Iruñean eta han egon ginen. Gogoratzen ez baldin baduzue, Euskaraldia den inguruko 2 elkarrizketa egin genituen hemen, baina ahaztuta baldin baduzue, gero birgogoratzeko aukera izango duzue. Beraz, has gaitezen gaurko saioarekin, lehendabizikoz gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea, bi efemerideak Europan gertatu ziren. Lehendabizikoa Polonian izan zen 1942 urtean. Auschwitzeko kontzentrazio esparrura lehendabiziko juduak ailegatzen hasi ziren. Bigarrena 80ko hamarkadan gertatu zen Europako herrialde ezberdinetan. 1985 urtean izan zen. Schengen eremua sortu egin zelako. Zer da Schengen eremua? Kasu horretan, Espainia, Portugal, Alemania, Belgika, Holanda eta Luxemburgo herrialdeen arteko mugak ezabatu ziren eta horren ondorioz herrialde horietatik libre bidaiatzeko aukera izaten hasi ginen. Jarraitu dezagun gaurko egunkarietako azalekin eta Diario de Navarrarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian Puigdemonten atxiloketak Alemanian Espainiara bueltatzeko bidea irekitzen du. Azaleko argazkian Osasuna futbol taldeko Kike González ageri da, gol bat ospatzen eta izenburu honek laguntzen du irudia. 0-2 Osasunak indarra hartzen du. Diario de Noticias egunkariarekin jarraituko dugu. Goikaldean lerroburu nagusian, Puigdemonten atxiloketak Alemanian Katalunia dardarazten du. Beherago azaleko irudian, Osasuna futbol taldeko Kike González jokalaria ikusi daiteke lortutako 2. puntua ospatzen. Titularra hurrengoa da, garaipena eta igoera. Gara egunkarian hau daukagu. Goikaldean lerroburu nagusian, Puigdemontek estradizioari Alemaniatik egingo dio aurre. Honen harira, titular horren gainean azaleko argazkian, atzo Bartzelonan izandako protestetako bat erakusten da. Konkretuki, tentsio momentu bat poliziarekin. Komunikabide euskaldunekin jarraituko dugu eta gaur berri egunkaririk ez dagoenez, Euskal Herria Irratiko webgunea ikusiko dugu. Goikaldean ezkerraldean, Nagore Lafag hil eta 9 urtera baldintzapean aske gelditu da Jose Diego Illanes. Eskuinean horren alboan, zizur nagusian ez dituzte bigantzak izanen jaietan. Beherago ezkerrean jarraituz, Iruñeko turismo planaren ardatzak. Iruindarrak haien izaera abegikorra eta tratu pertsonala. Eta hor edukiaren jarraipena jarraitzen du beherago. Eta azkenik Altsasuko auzipetuekin elkartasunez gazte bertso saioa. Goazen gaurko eta biharko agendarekin. Gaur eta apirilaren 6 arte, IPES emakumeen liburutegian, martxoaren 8ko grebaren ardatzak izenburua daukan erakusketa eskainiko da. Sarrera librea da. Gaur ere arratsaldeko 7:30 Sanduzelaiko Zibiboxean ikuskizuna, Zaurre zirkoaren eskutik.
Sarrera librea da, baina goinbidapena erretiratu behar da, han bertan ikuskizuna hasi baino ordu bat lehenago. Gaur Ingurumen Hezkuntzako Museoan beste erakusketa batez disfrutatzeko aukera izango da. Baratze kritikoa, sarrera librea da. Gaur eta martxoaren 31 arte, Kondestable jauregian, martxoak 8 beste begirada bat izenburuarekin ikuskizun batez disfrutatzeko aukera ere izango da. Sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 5etan Kondestable jauregian eraikitze librea legoarekin izenburua daukan tailerra eskainiko da. Sarrerak 5 euro balio du. Eta azkenik bihar arratsaldeko 8etan irrizikloaren antzerkia euskarazko ziklo honen beste saio bat eskainiko da. Bihar etxeko saltsa kobra ikusi ahalko da Nafarroako Antzerkia Eskolan eta sarrerak 3 euro balio du. Egunaren lehen zatian zeroa oso lainotsu egongo da eta prezipitazio txiki ertaina egingo du. Egunaren bigarren zatian zeroa lainotsu edo oso lainotsu agertuko da eta baliteke prezipitazio txiki egitea han-hemenka. Ipar mendebaldeko haize bizia ibiliko da. Arratsaldean indarra galtzen joango da eta egunaren bukaeran ahuleta aldakor geratuko da. Asteartean zerua lainotsu egongo da, tarteka oso lainotsu. Arratsaldean lainoak gutxitu eta zerua hodei gutxirekin edo partez hodeituta geratuko da. Mendebal osagaiko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira eta maximoak nabarmen igoko dira. Albisteekin egingo dugu aurrera. EAC berriak utzi dizkigun egunak Barañainen. Gaur arratsaldeko 7:30 Barañaingo liburutegi publikoan Richard Windingek Pop London a Musical Guided Tour of London Neighborhoods deituriko ingelesezko hitzaldia emango du. Sarrera librea da. Udalak eta sedenak antolatuta, Barañaingo udalak, 1.000.000 urrats deituriko ekimenean 27 taldek eman dute izena, guztira 110 pertson. Apirilaren taldekide guztien artean 1.000.000 urrats egin beharko dituzte eta kanpainaren helburua kirol jarduera edo ekintzak sustatzearekin batera herritarren arteko harreman sozialak estutzea izango da. Lankidetzan egin beharko baitute lan. Iruñearekin amaituko dugu. Iruñeako jendea, horien izaera abegikorra eta tratu pertsonala dira hiriko marka turistikoaren ardatzak. Ondarearekin, gastronomiarekin baita eta Donejakue bidearekin batera. Bestalde, udalak eztabaida liga unibertsitarioaren 10. edizioko 9. taldeko ikasleei harrera egin die. Zitadelak Simon Norfolk prentsa argazkilariaren erakusketa hartu du genozidioa paisaia eta memoria izenburua duena, eta ikusgai dagoeneko. Iruñeako udalak 14 eta 18 urte bitarteko gazteei zuzendutako literatur lehiaketa deitu egin du narrazio laburrak edota olerkiak aurkeztu ditzaten. Xehetasun eta informazio guztia udalaren webgunean aurkitu daiteke. Iruñeako udaleko ahulduntze eta partaidetza eskolak doako 17 kurtso eskainiko ditu datorren 3 hilabeterako. Berdintasuna, ahulduntzea eta hiritarren partaidetzaren ingurukoak. Informazio guztia udalaren webgunean aurkitu daiteke.
Eskola baratze ekologikoen programan parte hartzeko izen emate epea ireki egin da eta udalak programarekin kolaboratzen ari da, giza baliabideekin eta baita materialekin ere. Izan ere, udalaren webgunean xehetasun guztiak zintzilikatutak daude. Eta pasaden ostiralean, Iruñeako alkateak Joseba Asironek, Iruñeako udaltzaingoa 30 urte emakumezkoen eta adin txikikoen defentsan deituriko jardunaldiei itxiera eman zien. Pasaden astean ere, pasaden larunbatean, Euskal Herrian euskaraz, herri mugimendu euskaltzaleak Iruñean milaka herritar batu zituen mugarik gabeko euskara ofizialtasuna lelopean. Manifestazioa egin zuten autobus geltoki izarretik abiatuta Gaztelu plazaraino ailegatu egin zena eta eragile eta herritar ezberdinek hartu zuten parte, guztiek elkarrekin. Ofizialtasuna Euskal Herrian euskaraz, euskaldun eta burujabe horrelako esaldiak entzun ahal izan ziren eta amaieran bozgaragailuetatik katalan hizkuntzaren normalizazioa bilatzen duen plataforma per la lenguako presidente den Oskar Eskuderren hitzak entzun egin ziren. Ondoren, Euskal Herrian euskarazen izenean, Azaitz Gartziak eta Maialen Felazek hartu zuten hitza. Izaskun Artigasen erreportaiarekin jarraituko dugu. Eta gaur Ingurumen Hezkuntzako Museoan baratza ekologikoaren programaren inguruan aritu ziren eskola programa eta baita Aste Santuan umeentzako egingo diren jardueren inguruan. Egunon, Ingurumen Heziketarako Museoan gaude. Ni gurutzen naiz, Iruñeko udaletxeko ingurumen hezkuntza teknikaria. Eta, azken urte terdian hainbat alorretan lan egin dugu, ingurumen hezkuntzari dagokionez. Batetik herritarrekin orokorrean, herritarrei zuzendako programazioa, batez ere jasangarritasunaren eskola deitzen diogun programaren barruan. Beste batetik Iruñeko udalari dagokionez bertako langileriarekin eta hainbat programatan lan egiten dugu. Eta gero aurre eta gazteekin ikastetxetako programetan. Batetik Ingurumen Hezkuntzarako Museora etortzen dira ikasleak, bisitak eta tailerrak eta hainbat gauza jarduera egitea. Eta bestetik aurten hasi gara esperientzia piloto batekin ikastetxeetako programetan lan egiten. Eta orduan egin den proposamena izan da eskolako baratze ekologikoen programa. Programa hau zabaldu nahi dugu eta heldu den ikasturterako ikastetxe gehiagorekin lan egiteko asmoa daukagu eta parte hartzeko izen ematepea gaur bertan irekitzen da eta apirilaren 30 bitarte egon da epea izen emateko. Lanean hasi ginen hemen auzoan bertan CP Errotxapearekin eta esan duzela ikastetxe publikoarekin. Esperientzia piloto bezala, aipatu dudan bezala lehentxeago, eta heldu den ikasturterako zabaldu nahi dugu deialdia eta gaur bertan hasten da izen emate epea. Bai, baratzea ardatz hartuta,
hainbat esparru landu nahi dira, batez ere ingurumenarekin harremana dutenak. Orduan, horretarako proposatzen dena da baratze bat sortzea ez dagoen lekutan edo dinamizatzea hala dagoen lekutan, baratzea eskola komunitate guztiarekin eta gero baratzari lotutako jarduerak kurrikulumean txertatzea. Orduan, alde hortatik, baratzeak ematen du aukera esparru desberdinak lantzeko, ez bakarrik naturzientziak, baizik eta gizartea eta hainbat balore. Eta horretaz gain, baratzea bihurtzea nolabait beste ikasgela bat, hainbat arlo ikasteko, baita ere esperientziak partekatzeko espazio bat. Programa honetan sartzen diren ikastetxeei zer eskaintzen diegu? Batez ere eskaintzen dieguna da giza baliabideak, aholkularitza teknikoa, gu joaten gara ikastetxeetara eta laguntza eskaintzen diegu batetik baratzarekin alderdi teknikoekin eta beste alderdi batetik ere laguntza nolabait nola txertatu pedagogikoki edo proposamenak jardueretan parte hartzeko. Gero baita ere eskaintzen dira baliabide materialak, baratzak antolatzeko, lurra dela, beste lanabesak direla, eta eskaini dugun gauza garrantzitsu bat izan da irakaslearen formakuntza. Ikastetxeetan egon gara eta egin dugu formakuntza, bai formakuntza teknikoa baratzaren ingurukoa eta bai pixka bat formakuntza pedagogikoagoa edo jardueren proposamenak. Aipatzekoa da, honekin ere, formakuntza hau egin duten irakasleek jaso dutela Nafarroako Hezkuntza Departamentuko oniritzia edo errekonozimendua. Orduan, formakuntza hau beraientzat ere meritu bat bezala onartua izan dela. Noski ezinbestekoa da, azken finean guk bizi ditugun esperientzietatik sortzen ditugu bai balore batzuk eta bai jokamolde batzuk eta horrek eragina dauka gure ingurunean. Orduan, zerbait zaintzeko maitatu behar da eta zerbait maitatzeko ezagutu behar da. Eta abiapuntu hori hartuta lan egin behar da bai. Bai, azkenean oso jarduera esperimentalak eta manipulatiboak dira, praktikoak dira, eta azkenean baratze bat da eskola batean daukaten ekosistemarik gertukoena. Batzutan pentsatzen dugu ekosistema bat ezagutzeko edo horretaz gozatzeko joan behar dugula natur espazio urrun batera, eta batzutean bertan daukagu ekosistema bat, baitugu landareria, badugu fauna, badugu lurra, badugu, bertan esperientzia bat bizitzeko aukera.
Josu Alfaro naiz, ingurumen heziketarako teknikaria, Iruñako udaletxean lan egiten dugu, talde bat gara, 4-5 pertsonetakoa, eta ingurumen heziketarako museoan gaude, San Pedro monastegi zaharrean, Arrotxapeako auzoan. Aste Santuan, Gabonetan eta udako oporretan eskola garaiko oporretan egiten ohi dugu tailerrak edo aurrentzako lantegiak. Eta oraingoan baita ere egingo ditugu, apirilaren 3 eta 4 izango dira euskarazkoak, eta 5 eta 6 izanen dira gaztelerazkoak. Tailer edo lantegi hauek banakakoak dira, hau da, zure aurra apuntatzen alduzu, inskribatzen aldezu, egun bakar baterako edo bietarako. Izan ere, egun bakoitzean badira jarduera ezberdineak. Adibidez, asteartea, apirilaren 3 haziei buruzko jarduerak izango dira, oso praktikoak dira, batez ere jolasaren bitartez egiten diren jarduerak edo dinamikak. Aurren adina izan daiteke 6-12 urte bitartekoak, eta guri gainera interesatzen zaigu hori, adin ezberdinetako umeak elkartzea, izan ere horrek sortzen dituelako beste moduetako jarduerak. Baita ere ikastetxe edo auzo ezberdinetako aurrak elkartzen dira, eta erran bezala 3 asteartean hazien garapenari buruzko jokuak egingo ditugu, eta asteazkena 4 izango dira udaberriaren ingurukoak baita ere, baina antzerki moduko zerbait egingo da. Tailerrak izango dira hemen, museoan bertan, ordutegia aipatu beharra dago baita ere, 10:30-etatik 12:30 arte, eta danak dira doainekoak. Tailer hauekin eskaini nahi dugu eskolen jardueretatik kanpo geratzen diren beste moduko dinamikak eta jarduerak egitea. Jolasaren bitartez, aipatu dudan moduan, auzo ezberdinetako umeak elkartzea, adin ezberdinetako umeak elkartzea, eta modu praktiko batean, modu ludiko batean. Gainera, azpimarratu beharra dago oporretan egiten ditugula, eta horrekin baita ere saiatzen gara familia bateragarritasuna lortzen pixka bat. Esperientzia oso interesgarria da, batez ere edukiak hemen museoan, ingurumen heziketako museoan lantzen ditugun edukiak lantzen ditugulako berriro ere, baina beste modu batean. Saiatzen gara praktikoak izatea, mugimenduarekin lotutakoak, elkarbanatzeko, eta baita ere materiala, azpimarratu beharra dago, saiatzen garela birziklatua edo berrerabilia izatea. Orduan oso interesgarria da, olako adinetan hastea, ez bakarrik klasetako gauza, liz bezala edo jarduera zehatz bat museoan, baizik eta jolasa ere egin daitekela, eta hausnarketa jolasaren bitartez sortzen ahal dela. Garraio enpresa batek logistika teknikaria behar du Iruñan, beharrezko ikasketa, goi mailako logistika eta garraio ikasketak. Kurrikulunak bidali ofertas abildua proiseret.es helbidera. Landare baratze eta lorategi denda batek saltzailea behar du, lan ordutegia 8 ordu batetara eta arratsaldez 5-etatik 8-tara. Beharrezko ikasketa maila erdi mailako lorezaintza. Interesatua bidali kurrikulunak g.a.m.floristeria16 helbidera. Zerbitzari eta sukaldaria behar dira Iruñan, interesatua bidali kurrikulunak hola@lau-ecomunicacion.es helbidera. Telekomunikazio enpresa batek administrari laguntzailea behar du. Kurrikuluna bidali montalbanteleko@gmail.com helbidera. Probiotiko eta ontziratze lanetarako laguntzailea behar da Iruñan, lanaldi osorako interesatuak kurrikuluna bidali earrizu@kaiku.es helbidera. Diseinatzaile grafikoa web orri programatzailea behar da Iruñan, lan ordutegia goizeko 9:00tik eguerdiko ordu bitara. Kurrikuluna bidali ofertasdiseiprog@gmail.com helbidera. Ibilgailu tailerrerako elektrizitate mekanikoa behar da Iruñan, beharrezko ikasketak lanbide heziketa elektrizitate mekanikan. Kurrikuluna bidali info@
tallerespamplona.com elbidera. Adinekoekin lan egiteko 2 langile behar dira, lanaldi osorako txandaka goizez edo arratsaldez. Kurrikuluna bidali trabaja con nosotros abildua soleraasistencial.es elbidera. Gauetan lanerako erizaina behar da Iruñan. Kurrikuluna bidali trabaja con nosotros abildua soleraasistencial.es elbidera. Administraria behar da telefonoz arreta lana, jendeakin egon eta kontabilitatea eramateko lan ordutegia 9 ordubitara eta 4 7 Kurrikuluna bidali Mikel FL 007 abildua hotmail.com elbidera. Arraindegi batek garbitasunerako langilea behar du, astean 24 ordu. Kurrikuluna bidali rrhh.pamplona@egidoialeclerc.es elbidera. Aleman klaseak emateko irakaslea behar da Iruñan, astean 4 ordu. Kurrikuluna bidali info@lockart.es elbidera. Piano irakaslea behar da Iruñan, bakarkako ikaslekin lan egiteko, astean 25 ordu. Kurrikuluna bidali info@sebastiandealbero.com elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Donez